Atzo, Eudelen batzorde ejekutiboak alegazio txostena onartu zuen transizio energetikoaren eta aldaketa klimatikoaren legearen aurreproiektuari. Eta egin zuen modu bortitz batean, ze badu txosten bat Eudelek berak enkargatu zuena, ba lege proiektu, lege aurreproiektu hori aztertzeko. Lege aurreproiektu horretan ikusten da nola udalei karga asko eman zaien, baina batez ere bortitza da interes goreneko figura horren inguruan, ezta? Guk bere garaian salatu genuen ingurumen administrazioaren legea onartu zenean figura berri bat ezarri zen, udalen eskumenen gainetik pasatzen zena, interes goreneko proiektuen sustapena Jaurlaritzaren eskuetan gelditzen zen, udalaren gainetik pasatuz. Eta orain, Eudelek eskatu duen txosten horrek esaten du, gainera interes pribatuei irekiko dena eta ingurumen proiektuez haratago joango dena, hori inkonstituzionala izango dela udalen, eskumenen eta autonomiaren gainetik pasatzen delako. Iruditzen zaigu, ez dela momentua inposaketekin ibiltzeko, iruditzen zaigu larrialdi klimatikoa guztiok, bai herritar guztiok eta bai instituzio guztiek bere gainean duten erronka oso handia dela eta honi aurre egin behar dio herritarren multzoak, instituzioen multzoak, kontsentsua bilatuz eta ez inposizioaren bitartez. Amaitu da inposizioen denbora, elkarrizketaren, solasaldiaren eta kontsentsuaren denbora da udalerrien gainetik pasatu gabe.